kuadrien txapelketan oso giro polita sortu da, betiko lez, eta oso pozik egon den parte hartzearekin, bai gure frogetan zein orokorrean, gogotsu hurrengo urtera begira eta gora jaierrikoiak. Oso ondo pasatu ditugu aurten jaia, ezta? Bai, irabazi dugulako, irabasteko trukoa izan da ondo pasatzea, disfrutatzea Eta playbackan zaiatzea. aurtengo kuadria txapelketa ondo joan da, nahiko ondo. Hurrengo urtean irabaziko dugu. Merezi dugulako. Oso gustura ibili gara, hor kuadriako danok taldean parte hartzen. Asko disfrutatu dugu, sufritu bai, baina bueno, bigarrena ezta? Bai, beti ondo, Podumian egoteko trukoa da eguna bizitzea eta gauzak eguna bertan prestatzea. Hemetik trikiriki kuadria, dantza frogetan eta ondo egiten dugu, kontu artistikoetan bai, baita ere, eta agian froga fisikoetan eta hietan bai hobekuntza aldea. Zaiatzen gara, hori da garrantzitsuna. Talde bezala aurten oso ondo aritu gara, baina nik uste urren urteako positibismo gehiago hartuko dugula, ze aurten ibili gara 130 ematen bakarrik guztion artean. Baina urren urtean gogor arituko gara, galdeko jaietan. Hau, Pabitu!